izateko aukera daukagulako gure gonbidatua delako, beraz ongi etorria. Markel Olano, egunon. Ongi etorri. Ni esker eta urte berri on. Eta bueno, entzuten ari zara, esaten ari garen guztitik eta bueno, pentsatzen dut honezkero ja iritzi bat berba da osatu daukazula gertatzen ari den honen inguruan. Ez dakit zer deritzozu. Ez nik entzuten tertuliak iden hitzak eta nik garbi daukadana da, bide beretik jote joan ez, ba, analisiak, nik uste dute Euskal Herriko hiritar gehien txunak analisiak antzeko egite ditugula. Alegia hor ikusten da estadua eta estaduaren boterek ba, egiten dutela azterketa bat, gure herrian egiten denetik ba, justu kontrakoa. Eta nik uste dute interesa diferentea direla, eta nik uste baita ere, ba, iritzi publikoaren da komunikabideen hildoak beste bidea bat dut joaztela, eta orduan nik uste dut azkenean, erakusten dela herri honen eta Espainiako estatu eta boteren arteko urruntze gerozta handiago bat. Eta nik uste dut hori, ba, konstatatu beharra dagoela, eta gero gainera analisiak analisi, gero hori bidean ipine beharra dagoela, ikuspegi praktiko batekin eta operatibo batekin. Behin da berriro sortzen da, askotan sortzen zaigu irakurketa hori. Ez da, Euskal Herrirako egindako trajea edo eta Espainiarako trajea edo salmenta. Ez da Euskal Herrian saltzekoa da edo Espainian saltzekoa da. Eta guztiz ondorio kontrajarriak ematen ditu batak ala besteak. Ezakit, hau kasu honetan ere horrela den, ez da? Atzo, gainera izan zen, nik uste dut gainera, Espainiar ikuspediti gainera, ba, topiko batekin topa-topo egin genuen baita ere, eta da txapuzaren topikoa. Ez? Alegia Espainian, ba, hainbat sektoretan eta hainbat ikuspegitan, ba, nola egiten zuten, ba, PP egotera iotilioren kulturako gauzak. Ez da, atzo, ba, prensa ohar bat, tuit bat, operazio horretik ateratzea, horrek nabarmen uzten du, ba, hor dagoela ikuspegi politiko bat, eta publiko bat, eta komunikatibo bat. Batez ere, komunikazio arlo bat deporatu nahi dela. Eta estatuaren gobernuak, eta Espainiako gobernuak nahi duela, irudi bat eman, bere gizartaren aurrean, eta komunikatu nahi duela hildo jakin batean, eta bildur diela zenbait espazio eta zenbait eragilei. Tarik esango nuke, ba, bildur diela eskuin muturari. Gero gainera, esango nuke, ba, nola ez dagoen eskuin mutur hori eratua politikoki, bere horretan, ez behintzat modu formalean, eta hori, ba, nola dizeteko, PP-ren barruan kokatzen den, bazkenean zaie bildurra bere mamu propioei. Eta nik uste dut, ba, logika hori horretik esaten nuen, oso urrun dagoela gaur egun gure herrian dagoen ikuspegi zabal baten bueno, ba, horrekin parekatuz ez. Euskal Herri Jeltzaleko Koldo Mediavillak zioen nolabait operazio honek baduela alako provokazio puntu bat eta muturrak xaxatzeko edo ekimena edo animoa edo et muturrek beren etekina ateratzeko moduan edo. Ez dakit hortik behar bada badu honek zentzurik zuretzako? Nik esan dut lehenengo mutur bat zein dan garbi dago. Eta izango litzateke, ba, Espainiako eskuin muturra, hori da mutur bat. Eta horren logika jarraitzen da, ez, operazio horiekin. Eta komunikazio ikuspegi horiekin, azkenean, hau izan da, niretzako bentzet, komunikazio ekintza bat. Neurri handi batean. Eta horretarako egiten dira, erabili polizia, erabiltzen dira epaitegiak, eta erabiltzen dira komunikabideak. Zer, nik atzo bertan, ba, zenbait tertulia Espainiako irratietan da entzun, eta garbi ikusten zen, ikuspegi komunikatibo batetik hor inziditzen zela. Ja, Infanta eta bere arazoak desagertu ziren. Dagoeneko ja hau zen, eta tertulia oso hortan jo zuten. Beraz, hor ikusten da dagoela komunikazio esparrua batez ere jorratzen dena. Hortik aurrera, ba, biztan da horrek sortzen duen egon ez dena gure herrian, ba, hori ere bideratzen dela, eta zenbait arlotan, da zenbait espaziotan hori egin dela modu muturrean. Eta, ejemplua jartzeatik, ba, nik atzo Twitterren eta interneten ba, ikusi nuen zein izan zen ba, ezker abertzale inguruko zenbaiten erreakzioa eta estatuaren eta estatuar eragileko ba, zenbait elementutan fokalizatu beharren Eusko Alderdi Jeltzalera jo zuten. Eta modu ia obsesioan eta ikaragarri beligerantean. Beraz, ikusten duzuen bezala, azkenean mutur bat egiten du beste apiztu eta beste mutur horrek ere egiten du erreakzionatu bera dakien moduan eta berak azkeneko urte luzetan egin duen moduan. Eta nosken ikustet hori dela, aspektu askotan atzera poso izo importantea gure herrian. Horratik diot, ez, azkenean Espainiatik ezartzen den bide bada, eta gure herriak beste bide bat egin beharra duka. Hortatik, irtetzen dena, eta konsolidatuko duena eta sendotuko duena bake prozesua gure herrian. Garbi dagoena da, Espainiar gobernuak eta Espainiar boterek aurre egiten ari direla, aurre egin nahi diotela, ba, bake prozesu horri, eta guk gure indar propioekin horri heldu beharra daukagu.
Batetik, Euskal Herriko erreakzio hori aipatu duzuna, beste alde batetik, berra da, ba, batzuk esan luketen bezala, ba, mendira jotzeko nahia berra da, baten batzuek izan dezaketena, nolabait esatearen edo. Alde hortatik, Fernando Barrenak esan dituenak, nolabait, bueno, ba, demokrazian sakontzeko, ekimenean aurrera jarraitzeko, borondatea, irmoki agertzea, eta nola nortzen duzu, nola ikusi duzu alde hortatik, ezkerra bertzelaren, edo sorturen, berra da, jarrera. Bai, lehenago aipatu dut, ba, segurunez elementu batzuk, elementu oso muturreko batzuk, ba, reakzio eduki dutela Euzko Alderdi Jeltzaleen kontra, baina oro har nik esango nuke, ezkerra abertzalearen komunikazioak heldu diela, ba, azkeneko urtetan, da, lehenago Oskar Rodríguez aipatzen zuen, ez, azken bi urte hauetan eman den erabaki behin betiko horren ildotik. Eta nik uste dut hori, eskertzako dela, baina eske, beste irtenbiderik ez dago. Behin betiko alima da estenategi hori, egin behar da konsolidatu behin eta berriro. Eta horrelakoa gertatzen direnean, eta tipifikatzen balin badira provokazio betzela, ba, egin behar da provokazio horren aurrean lasaitasun erantzun, ze bestela erozen zara provokazio horren jokuan bertan. Eta nik atzo entzuten dituen, da ikusten dituen zenbait komentariok, ba, hildortan kokatzen ditut. Alegia, provokazio bati erantzuteko eta sartzea pixka bat, ba, kapote horretan, ez? Zazen ari jartzen zain bezala. Urkullu lehendakariak eskatua zion Mariano Rajoyri bilera bat, hain zuzen ere bake plana aurkezteko, Mariano Rajoyk baiezkoa, alegia bilera izango zela, izango dela, ezakit atzerritik bueltan izango den alako batean bilera hori izango dela edo, ezakit, tartean onelako operazio batek zenbateraino baldintzatu dezake ba, lehendakariaren eta Mariano Rajoyren arteko bilera hori, ezakit honek zirriborroa jartzen duen gainean, ala ere argirik egingo den noizbait bi mandatarien artean. Nik uste bastante ezaguna dela Mariano Rajoyren perfila, ez? Perfil, nik esango luke askotan da inongo mespeturi gabe, baina galiziarra, ez? Alegia galiziar komunikazio tipo horrekin, alegia esaldi rotundori gabe eta baina eta nik uste dut hori eskertzekoa dela, eh? Nik nahiago dut askoz ere Mariano Rajoyen jarrera Aznarrena, baina ikusita orain adibidez Aznarrezen jarrera dauzkan. Oso identifikatzen direlako asko eskumuturrarekin. Baina edozen kasutan hitzak hitz, gero ekintzak dira ikusten ditugunak. Ta nik uste dut ba zidurrenik atzoko ekintzak ez diola erantzuten, ez dio erantzun nahi Urkullu lehendakariari. Baina bai kontekstu horretan bai da fitxa mugimendu bat. Eta fitxa momentu hori oso kaltegarria. Nik uste dut atzo bertan ere egiten zituela adierazpen batzu lehendakariak, batik bat ba, dispertsioaren kontra eta bake prozesuaren alde, eta ikusten da ba, itzen inguruan, ez dakit posizio garbirik egon zen, baina bai oso garbi ekintzen ikuspegitik. Eta nik uste dut erantzun hori ez da erantzun, baina bai da ba, urrats bat lehendakariaren eskuaren aurrean, ba ikaragarrezko ez da gitostika da edo ematen duena, ez ikuspegi oso agresibo batetik, ez. Leheneko goiak zehoz ere aipatu dori buruz, gauza bada guztiok gertu dela Durangoko agertzapena eta komunikatuaren ostean eta deitua dagoen larunbaterako manifestazio urterokoa den eta orain tantaz-tanta edo dituten manifestazio horren atarian edo. Manifestazio horrekiko Euskal Herri Jeltzaleak bere distantzia markatu du, aipatu du, alegia gauza bada salatzea negok esan duen bezala edo gertatzen ari direnak kalifikatzea eta beste bada estrategia hortan parte hartzea edo esplikatu duzen nireak bizkat distantzia horren nondin orakoa. Ba, nik esango nuke azkenean Euskal Herrian daudela tradizio politiko desberdinak eta irudi daukatela bakoitza dauka bere bidea, bere urratsak ditu, bere tresnak eta ezkerra abertzaleak bere argitu du batik bat larun batari begira eta Euskal Herri Jeltzaleak bere ari heldu beharko dio. Eta nik uste dut bastante kaltegarria dela ba, tradizio batetik besteari eskatzea bere hildo bat hor dadila. Nik uste dut danak joan behar dugula helburu bateruntz, talena esan dut zein den helburua, bake prozesua konsolidatzea, baina ezin zaiona da tradizio politiko batetik besteari esan, haizu egintzazu, nik egiten dudana, nik egiten nahi dudan bezala, eta nik antolatzen dudan bezala. Nik uste dut hori esigitzea eta eskatzea, ba ez dela egokia, eta gero gainera ikusten dut txantaje emozional antzeko bat egiten zaiola eta Euskal Alderdi Jeltzaleari, esan zaiola haizu, ba joatez bali mazara manifestaldi hortara, ez zaude, bake prozesuaren alde, ez zaude, ba, herri honetan martxan jarri den mugimenduaren alde. Nik uste dut, berriro diot, Euskal Alderdi Jeltzaleak bere ekarpena egingo du, adibidez, Eusko Jaurlaritzan, Urkullu lehendakariak, ba, bere urratsak egiten ari da, Euskal Alderdi Jeltzaleak bere komunikazioa, bere adierazpenak egiten ditu, eta bere urratsak egingo ditu, baina egingo ditu bere logikatik, bere ikuspegiarekin,
eta bera markatzen dituen erritmoekin. Lehenak ere aipatu dugu, eta lehen izpide izan dugu, ez dakite, zuere, ez dakite, zu bazenekin, Errepublika zale izan ziteken egin lehendakaria? Nik uste dut, garbi naukala, Iñigo Urkullu lehendakaria ez dela monarkiko bat, hori nik oso garbi naukan. Eta hor nola izan zaitezken monarkiko errepublika zala, nik ez dakit beste sistemari dagoen anarkia bat egon daiteke, hola, baina, bueno, ezen kasutan gure alderrian ikuspegitik, ba, bi hildo hoien inguruan, bi sistema hoien inguruan, garbi dago, ba, errepublikaren alde jotzen dugula. Biztan da, ni bintzat garbi dauka, eta Urkullu lehendakariak ere garbi dauka, ikuspegi abertzale batetik, sistema errepublikaren alde, eitzen balin badugu ere, izango litzatekeela Euskal Errepublika baten alde. Sistema bai, baina gero ez Espainiar Errepublika, biztan da, edozein herrialdetan errepublika bat ikusten dugula egokiagoa monarkia baino, baina biztan da, errepublikan alde egiten balema dugu gurean, biztan da, Euskal Errepublikan baten alde egiten dugula. Bueno, nik pentsa, zurekin hitz egiteko, gauza hauek erratu baino lehenago pentsatzen bezatu neukan elkartzeta, eta pentsa, ba, Gipuzkoako kontu ez pentsatzen ari nintzen, beste Zaborrak, Errepideak, Igeldo, bueno, nondik hasi, ez da, eta guzti diri, ba, errepaso azkar bat egin nahi ala ere zurekin. Esateko Igeldokin hasita, ez da, bueno, Igeldotarrak berriz ere Donostiari izango dira, ala Igeldotar izaten jarraituko dute azkenean? Ez da, erraza horri erantzutea esaldi bakar batekin. Nik esango nukena da, alde batetik, Foru Aldundiak Bilduren eta Ezkerra Abertzalearen eraginez eta impulsoz ba, urrats bat egin du, alegia lehenago zegoen foru arau bat edo foru erabaki bat atzera bota eta berri bat martxan jarri, eta berri horrekin zesezio bat edo independentzi bat bultzatu. Hori egin du, nik uste dut, legearen gainetik, legea alde batera utziaz, legearen kontra, eta beraz, nik uste dut horrek, ziurrenik, nire ikuspegi da, horrek segurenez, ondorioak txarrak edukiko ditula, euren erabakin ikuspegitik. Alegia, segurenez, epaitegietan ez diotela bale emango, balekorik emango, erabaki horri. Lehenengoa, beraz, ikuspegi legaletik egin dute txapuza bat. Da horrek ondorio dauzka. Bigarren, ikuspegi politikotik, Igeldotarrei etzaizkie aukera guztiak eskaini. Erabakitzeko aukera guztiak eskaini. Biztan da adibidez, ikusten balema dugu Kataluniako ejemplua, Katalunian, konsultarako galdera egiten denean, ba, egiten zaizkio aukera diferenteak gaineratu Kataluniako hiritarari. Eta esan nahi zu, zein nahi duzu Katalunia estatu izatea, estatu independente izatea, ala dagoena jarraitzea. Eta Igeldon ikusten dut ez dela hori egin, Igeldon ez zaio eskaini, Igeldotarrei adibidez, ba, autonomi sakon bat edukitzea, nahiz eta segregaziorik ez egon. Eta hori izango litzateke ba, toki entitate txiki bat edo menor horietako bat formula juridiko bezala badago, eta hori Ezkerra Abertzaleak ez du mahaigaineratu, eta ez zaio jendeari galdetu. Beraz, ikuspegi demokratikotik ere niretzako oso zalantzagarria izan da prozesua. Edozein kasutan, egintzen konsulta bat, guk konsultai Euskal Alderdi Jeltzalea bezala ez diogu behin egukorik egiten, da ez diogu behin kontra egiten, hor badago herriaren iritzi bat eta erabaki bat, baina nik uste dut mugatu hau dela eta ez egokia, baina badago, eta elementu bat referentzizkoa da, baina ez bakarra. Nik uste dut prozesu horrek jarraitu egin beharko duela, eta guk, garbi daukaguna da, ikuspegi politikotik alderdi bezala, nahiago dugula erdibideko formula bat erabili, eta ez horren beste jo, Ezkerra Abertzalea jo duen bezala muturrera. Bueno, aliberean, eta polemika guztionen erdian, nola baite, Euskal Herri Jeltzaleari arpegiratu zaio, jokabide bikoitza erabiltzea, alegia, Espainia edo Euskadi tartean jokoan direnean, jarrera bat esan dezagun, eta alegia Donosti eta Igeldo direnean, beste jarrera bat edo, eta orduan langa edo makina ez oteden neurgailu berdinekoa, ez da? Bueno, orduan... Nik uste dut hor formula, zuk esatzen du ez, erabakitzeko eskubidea, autodeterminazio eskubidea, zein idagokio, nire esan duke, nazioi idagokio. Euskal Herrian, nazio bat, beraz, erabakitzeko eskubi idagoka. Eta erabakitze horren kontra daudenak, erabain nahi dute debatera absurdora. Zertan bera, esatu dute adibidez. Eta Euskal Herria balima duke erabakitzeko eskubi da, Araba zergatik ez. Eta Arabak zergatik ez, o balima duke zergatik ez adibidez Barakaldo batek. Edo Barakaldoko zo batek. Eta nik uste dut, absurdora ez dindugula eraman debatea. Nik esan dute, guk ez diogu konsulta jaurre egiten, baina bai esan, erabakitzeko eskubidea eta autodeterminazio eskubidea daukia herri eta nazioi. Hori hasteko. Hortik aurrera, nire ustez behintzat, jo behar dugu konponbide batera, ez dugu ahaztu behar Donostiarrek ere badaukatela euren ikuspegia.
eta euren interesa dauzkatela, eta Donostiar udalak ere bere gehiengoa dauzkala baitara, eta bere plenoak bere erabakiak hartzen dituela, eta gutxienez, nire ustez behintzat, jo beharko litzateke ikuspegi hitzartu batera. Eta ez, Ezkerra Batzalea jo du, enfrentamentura eta zatiketara. Nik uste dut, azkenan guk egiten duguna, prozesuaren kritika, ez konsultaren kritika. Guk konsulta ondo ikusten dugu, eta erabili beharreko tresna bezala. Baina ongi eginez eta urratxe egokiak jotaz. Zer gertatzen da? Hor ere Ezkerra Abertzalea daukala, segurunez ataria daukala edo atzekaldea daukala pixka bat zikintxamarra. Ze Gipuzkoan azkeneko hilabete luze hauetan hainbat konsulta eginda, batez ere atezatekoaren inguruan, sistema bezala, eta herrialdetako konsulta guzti horietan Ezkerra Abertzaleak espreski jodu konsultaren kontra. Udaletxetik. Eta udaletxeko tresna instituzional guztiak erabiliz, konsulta horri aurre egiteko. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleari leporatzen zaiona, ez ote dio Ezkerra Abertzaleak bere buruari ere, pixka azterketa egoki bat egin behar. Alegia, zergatik konsulta batzuk ez, eta igeldokoa bai. Hor dago nik uste, ba, Ezkerra Abertzaleak bere baitan daukan kontrasen importantena. Bueno, badirudi, hemen depurazio demokratiko bat horrenik ere egin beharra dagoela, ez da, onelakoetan, herritar guztiok behar moduan gauzak berdinean ulertzeko edo, ez da, eh? Bueno, denbora gutxi daukat eta hitza ere manen nik egure solaski dei zurekin harreman bat izateko, baina erraustegi azkenean erabat bukatutzat eman daiteke, eman behar da, edo nola ikusen duzu erraustegiaren eta, bueno, orokorrean Gipuzkoako zaborren kontua. Zaborren kontu horretan, aipatu dut ez, adibidez bilketa sistemaren ikuspegitik, bilduren da Ezkerra Abertzalearen ikuspegia edo jarrera izan da inposaketa. Gehiengoa duen lekuetan, herrietan, egin du sistema hori inposatu, eta naiz eta herrietan ikaragarrizko erantzuna sortu, herritarren ikuspegitik, horri kasorik egin gabe, aurrera jarraitu du. Hor dut nik uste dut azkenean, zaborren kudeaketan atal badagoela, eta hori da inposaketa bilduren ikuspegitik. Eta bigarren izango litzateke, nola itxi sistema osoa. Eta Ezkerra Abertzaleak egin duen ekarpen bakarra da martxan zegoen tresna isteko sistema guzti hori, hori bertan bera guztia. Eta beraz, dagoeneko ja martxan zegoen kontratua hori bertan bera utzi du. Horre dituen ondorio juridiko, politiko eta ekonomikoekin. Baina ez du mahai gaineratu sistema sinesgarri bat eta egoki bat sistema isteko. Beraz, guk Gipuzkoan daukagun problema nagusia da, eta ez bakarrik hortan, beste hainbat arlotan baita ere. Daukaguna da, Ezkerra Abertzaleak egiten duela aurreko guztia sistematikoki erasotu eta alduen neurrian izorratu, eta tresna berriak martxan jartzeko momentuan ikaragarrizko ezina erakutsi du. Eta hortan ere, nik uste dut Gipuzkoan, azkenean Europak esaten du sistemarik kaskarrena eta txarrena izango litzatekeela zabortegia, eta nola beste sistema batzuk bota dituzten, Gipuzkoan daukagun alternatiba bakarra da, zabortegi berria sortzea, bat, ala bestela zaborrak kanporateatzea. Horre daukan, kosto ekonomiko eta ingurumen ikuspegiko kostoarekin. Gipuzkoako ingurugiro diputatuak zioen, urtearen bukaerarako kompostaje plantak edo ja martxan izango direla edo, ez dakite horrekin zerbait konponduko den, osatuko den, alazuk ez dagoazuen esperantzarik kumplituko denik Europatik datozen direktibekin eta gainerako lege kontu guztiekin. Errazki jaunak ez, ingurumen diputatuak egin nahi duena da hartu alfombra eta zabor guztia alfombra azpian bota. Eta berriz zapatu. Hori da bere ikuspegia. Alegia, ez du konponbide egokirik eta teknikoki sinesgarririk mahai gaineratzen. Egin nahi duena da, zabor hori ezkutatu, kanpora eraman, baina ez dio heldu nahi sistemaren itxieari. Eta Europako herrialde aurreratu gehienetan, nik esango nuke denetan daukete sistema itxita. Egiten dute, adibidez, biziklaiaren eta kompostaiaren aldeko apustua, baina gero sistema izten dute eta egiten dute energia sortuz. Eta hori da, errausketa sistemaren eskutik. Beraz, une honetan, erabaki dutelarik errauste sistema hori alde batera duztera, alternatiba martxan jartzeko momentuan ari dira iruzurrean, ari dira jendeen gainatu nahian. Baina hor, Europan ikuspegitik eta guztion ikuspegitik eta tekniko ikuspegitik daude bi alternatiba. Erraustegia, ala zabortegia. Eta bilduk aukeratu zabortegia.
Bueno, badira beste kontu batzuk, esatetarako zerga kontuetan, hiru alderdiek sinatutako akordioarekin zerga egintzaren inguruan, hori Gipuzkoan aplikatu beharreko izango da, zertan da mune honetan, batzar nagusietan, ze puntutan dago itunaren aplikazio hori? Ba, atorren astean, hilaren 15ean daukagu osoko bilkura bat, eta hor, ba, hiru foro arau onartuko dira. Beraz, hiru foro arau hoiekin, ba, egiten da, nolabait esateko Euskal Erkidego Autonomoko eskema fiskala bateratu. Ez era bat, ze oraindik ere ba, ondaren inguruko zerga hori berezia eta desberdina da Gipuzkoakoa, horre dituen ondorio kaltegarriekin Gipuzkoarentzako, baina beste gainentzeko zerga nagusietan horre egongo da bateratze prozesu bat, eta nik esango nuke azkenean ba, harmonizazio horrek ekarriko dela onura handia herri osoari, ze bestela horrek sortzen du ikaragarrizko liskarra, eta liskar hori eramo berko litzateke legebiltzarrera, eta legebiltzarrean prozesu horrek nola nundi nola joko duken, ba, izango litzateke oso konplejoa eta arazo politiko oso importantea. Beraz, nik uste dut hori ekiditen dela, eta baitaren nik uste dut azkenean, ba, Gipuzkoarrak ez gaudela diskriminatuak, ba, orain arte egin den enfoke lokal bat, berezi bat, martxan jarri zelako bere momentuan, eta hori itxi delako. Bueno, hori hor dut datorren astetik aurrera dugu, ez da? Bueno, ba, minuto esterik ez dauzkate programa bukatzeko, beraz, ze eskatuko dizuet, beti bezala, laburra, baina laburrago, zorrotzago, ba, zuen ekarpen edo galdera, edo azibarra hori egitea. Vale. Labur, egunon, Markel, duela bi urte EAJak Gipuzkoan Ezkera Abertzalea gobernatu behar zuela jendeak nola kudeatzen zuten jakin zezan, ezta? Zentzu horretan, bi galdera zehatz. Egin duzun kritika latxa entzuta, damutzen alzarete, erabaki hartaz, eta bigarrenengoa, bere kudeak eta eredua, eta bere sozial eredua, eta politiko eredua, konpartitzen ez baldin baduzue, zergaitik bere aurrekontuak aurrera ateratzen dituzue? Bai, azken horri erantzunez, nik esango nuke, noski ez ditugula partekatzen bere ikuspegi nagusiak, eta Partidu Sozialistak ere ez ditu partekatzen, eta aurreko urteko aurrekontuak onartu zituen Partidu Sozialistarekin. Nik uste dut azkenean, ez dela horren beste partekatzea helburuak eta tresnak, baizik dela ikuspegi pragmatiko batekin negoziak eta martxan jarri, eta adostasun batera egistea. Eta gero baita ere izatea koherentea gure alderdia markatzen duen irizpide nagusi batekin. Krisi garai batean, ba, aldan neurria behintzat erakunde publiko nagusiak eduki behar dutela bere aurrekontua tresna bezala krisiari aurre egiteko. Beraz, negoziak eta martxan jarri genuen marra gorri bat 15 milioiko partida batean batipat sustapen ekonomikorako onartu ziguten, eta horren aurrean baiezkoa eman genien. Ez baiezkoa aurrekontua jasten ditu ginen, baina albideratu egin genituen aurrekontu horiek. Eta gero, lehenengo galderari erantzunez oso labur, nien az damutzen. Azkenean nik uste dut gure orain dela bi urte eta piko, gure herrian zegoela mamu bat, eta azala azkenean ilegalizazio mamua. Ilegalizazioa eta azkenean Ezkerra Abertzalearen zokoratze politikoaren inguruko estrategia bat, baita ere epaitegin ikuspegitik. Orain ikusten ari garen antzeko bat, baina batipat batasunera eta Ezkerra Abertzalea bideratua. Guk ez genuen parte hartu nahi operazio horretan. Guk esaten genuen Ezkerra Abertzaleak gehiengo zabala lortu du hauteskundeetan, eta jendeak eman dio aukera gobernatzeko, eta gobernatu egin behar du. Eta guk egingo diogu oposizio gogor bat, eta egin diogu oposizio gogor bat gure interesak eta gure ikuspegiak eta herri ikuspegiak defendituz. Zein da orain arteko ibilbidea eta orain gaur egungo argazkia? Ba, nik uste dut jendeak bistaratzen duela zein den benetako Ezkerra Abertzalea. Ez orain dela bi urte erasoa jaso zuen eta bakearen aldeko apustu egiten zuen Ezkerra Abertzalea bakarrik, baizik gobernatzeko estilo guztiz inposatzailea eta gogorra daukan Ezkerra Abertzale bat. Eta nik uste dut argiztapen hori edo aklarazio hori beharrezkoa zela eta Gipuzkoan egin dela. Gu oposizioan gaude, gure lan egiten dugu oposiziotik, eta hori izan da neurri handi batean jendeak horrela erabaki zuelako. Eta gu gure lana gogorra egin dugu eta espero dezagun emaitzak ere bide honetik joatea. Xemeri. Bai, atzoko, egunon, Markel. Berdin, bai. Atzoko operazioaren arira, EH Bildutik, Laura Mintegi, uste dut atzo zazuela, Eusko Jaurlaritzari izan zion, eskatu zion, ba, ertzantzaz bialtzeko, olako operazioetan, ba, Guardia Zibilari laguntzeko. Zuk zeru ikusten duzunean, pertsona bat kartel batekin konponbidea, erasorik ez, eta ertzainak pertsonari kolpatzen ikusten duzunean, zer sentitzen duzu edo zer pentsatzen duzu.
Nik ikusten dudanean horrelako bat, nik ez dakit horrela izan dan, nik badakit horre egon zela ikaragarrizko tensioa, tensio horrek ba, sort ditzazkela kale istiluak, eta ertzantzaren obligazioa dela kaleko ordena eta segurtasuna mantentzea. Alegia, horrelako istilu batekin handik pasatzen den hiritar bati edo balkoian begira dagoen hiritar bati, ba ondorioak ekarriko balizkioke edozein harrikada edozein gauzekin, zein izango litzateke segurtasun falta horren arduraduna? Ba, ertzaintza. Horren ikustu dut, ertzaintzak badaukela bere eskuduntza, badaukela kalea gobernatzeko ez bakarrik eskubidea edo eskuduntza baizik baita ere obligazioa. Eta orduan, ba, ertzaintzak egon beharra daukala horrelakoetan, ba, tensioa eta liskarra egon daiteken lekuetan. Horrek ez dut esan nahi, ertzaintzak egiten dituen gauza guztiak ondi daudenik. Eta horrelako ekimen bat edo horrelako gertakari bat gertatzen balen bada, eta ertzaintzak bere tresnak gehiegiz erabiltzen lehen baditu edo modu erasokorren erabiltzen baditu, ba, horren barko da, bere depurazio eta bere argiztapen sistema eta prozedura. Baina nik esan nahi dut, ertzaintzari ezin zaiola eskatu, haizu ez aitez izan ja polizia, alde egin hemendik, eta hor ja, sortzen diren dinamika guztietan zuk ez dago zer ikusirik. Hori ez, ze kalean, ardura dauka ordena mantentzeko eta segurtasuna mantentzeko ertzaintzak. Eneko, bueno, nik oso dabur, o sea, nik badakit Markede gaina konpartitzen degudako obsesio hori, ba, segurazki bere danean legealdi hontan krisi ekonomikoari erantzuna ematen saiatzearena da, eta gainera konpartitzen dugu ere, hain zuzen ere hori egin nahi baldin bada da, jarduera ekonomikoa berreskuratzen saiatu bergera da, ez? Da, jakin nahiko nuken berak noda ikusten duen momentu hontan Gipuzkoa daukagun egoera hontatik ateratzeko, eta noda ikusi duen baita ere, ba, lagungarri izan beharko ditzateken Gipuzkoako Foru Aldundiaren jokabidea bi urte hauetan ba, horri erantzun ematen saiatzeko, ez? Aldik eta laburren, badakit zabalade da, baina aldik eta laburren. Ba, nik esango nuke Gipuzkoa neurri handi batean orain arte bezala orain arte bintzat jo dugula irla moduan, ez? Alegia langabezi tasa txikiena zuen estatu mailan, enpresak desente lehiakorrak eta nazioarteratu azpituen, eta ondo ongi gauden. Ez oso ongi, baina bai konparatiboki ongi, ez? Beste lurralde batzuekin parekatuz. Bai Euskal Herriko espeditik eta bai kanpora begira. Eta batean etorri zen Fagor elektrotresnak, eta hori izan zen Gipuzkoarentzako ikaragarrizko soka. Eta nik uste dut, lehenengo ikuspegia, alegia, optimista egia, ez zela egokia, eta xoko hori, eta ikuspegi pesimista egia ere ez da ere egokia. Nik uste dut, erdi bide bat topatu behar dugula. Nik fede handia daukat gure enpresetan, Gipuzkoako erogenetan, baina eskaini behar zailena da, babesa. Eta sinistu egin behar da, adibidez Gipuzkoako enpleguaren 80%a euren esku dagoela. Eta beraz, langabezia eta ongizatea Gipuzkoan dagoela gure enpresa industrialen esku. Eta hoiei lagundu egin behar zaila eta babesa eskaini behar zaila. Eta hoien gan sinistu egin behar da eta kolaboratu egin behar da. Eta nik uste dut, eneko horren erantzun, galderari erantzunez, ba, Foru Aldundiak ikuspegi eta irakurketa ideologiko huts bat eginez, mesfidantza handiz ikusten dituela Gipuzkoako enpresak. Eta beraz ez dagoela kolaboraziorik eta beraz ez dagoela sensibilitatasunik euren alde. Eta ejemplu batekin bukatuko dut. Gipuzkoan hiru aurrekontu dara matzagu, eta hiruetan jarri dira krisiari aurre egiteko eta enpresari babesa eskaintzeko tresnak, eta hiruetan oposizioaren eraginez eta erabakiz. Lehenengoan Euskal Herri Jeltzalea, bigarren urtean Partidu Sozialista eta hirugarrengoan Euskal Herri Jeltzalea berriro. Baina proposamenean ez zegoen inungo ildorik hortarako. Hor ikusten da zein da sensibilitatea Bilduren eta Ezkerra Batzaren ikuspegitik, ba gure esango genuke gure altxor nagusiaren eta gure ekonomiaren motor nagusiaren ikuspegitik. Aldotatik, ez dut, arriskutan ikusten ez du behar da Gipuzkoako ekonomiaren etorkizuna eta enpresa gintzaren etorkizun hori? Nik uste dut orain arte bazego... Esan izan da bezala, territorioko mantxe edo ezakitolako olako hitzak ere izan dira. Nik uste dut Gipuzkoan bazego dela lehiakortasunen espazio horretan abantaia oso importanteak. Badago hor kultura industrial, badago gauzak egiteko modu bat, badago jende oso ongi prestatua. Nik egin izan ditu duetan Gipuzkoako enpresetara bisitak ikusten duzu jende gaztea, bai goi mailan da, baita ere langile ikuspegitik, oso prestatua, oso motibatua, inungo adibidez bildurek ematez dituena kanpora irtetzea hizkuntza dakizkiena, osea, jende oso potentea daukagu, eta ikusten dudana da, orain arte lehiakor izateko baldintza guzti horietan, ekarpen bat desagertu egin dela, eta hori da ekarpen publikoa eta administrazioarena, eta hori netzako eta amalgarria da. Nik uste dut Gipuzkoako enpresei helarazi behar zaiela mezu bat, eta da guztiok egin beharra daukagu alegina eta gure ekarpena
ekonomiak aurrera egin dezan. Badirudi 2014ean daukagula aukera bat horretarako, berriro behinkoz bentzet edo lehenengo aldiz azkeneko urte luze hauetan ekonomiak gora egin dezan, gure inguru guztian, Europan batez batez ere, eta guk tren horri gure bagoia edo hori heldu behar daukagu, eta hori heltzeko prozesu horretan denak egin behar daukagu ekarpena. Markel Onano, denbora agortu dugu, tarain ditu dugu, beraz eskerrik asko, eta hurrengo batean, gilota hobeto, nola ez? Mila eskerrik asko. Eta zuire eskerrik asko noski, eta mauz egun barru, elkarrekin egon goberarakoan, ba, tira, orain, albisteak olaia urtiegarekin.